Izena, asisko, deitura humaneta. Ah, zuk ez duzu zer ikusi izanen kamiseta gilarekin, ez? Horregatik, bueno, kondenatua gaude. Betiko karikatura, egualdeko bat, etortzei parraldera, jo, apur bat soso, ez? Eta, bai, berda, jende gutxiago karriketan, kartel gutxiago, ez da inpublikoa, pribatua da. Eta hori da, estatu frantsesak ederki egiten duen, bueno, represio klase bat. Nea, lagun batek erraten bezala, egualdean errepresio hau izan da, eta iparraldean horrela da. Isil-isila, bino, pozoina guziz kafean, lortu arte egiazki arrozte bat eta kolonizazio bat terrorifikoa. Galdu behar ezten perspektiba hori da, herri deskojonatu garela. Eta ateratzen aldiogu txistea, txispa, ateratzen aldiogu parte baikor hori, bai, kronika baterako, erraten aldugu 2012-an, aterako dela segurazki elkarrezketa, euskaraz taula, baina aterako da nola, nola bizi dira medioak, euskarazko edabideak, nola da Euskal Herri Irratia, nola dago Argia, nola dago ikusiz, nola gure sakeletik ari garen pagatzen gero erdal medio guziak eta guri ukatzen zaizkigula, en fin, gatza eta aura eta denak, Zaraitzuko kasua. Eskerrak orain abiatu duten hori, gazte euskaldun berriak, Xuberoko gazteekin. Zen hemendik urte batzuen buruan, ez dakigu ze pastuko den euskaraekin Xiberoan. Orduan behar bada zen normalduago izanen delarik Zaraitzun, ja galdua izan da Xiberoan, orai dugu momentua, orai da bataia libratzen, eta ez noainen, 1500-an, nire ustez. Eta gainera, aski da, puf, olako leio txiki bat irekitzea, ohartzeko, jo, miluza izarra kasta du. Normal, horren egarri da jendea, eta gazte jendea beretziki. Humore xez, aztertzen alda dena, nire ustez. Oraiko egoera, biktimak, presoak, independentziaren beharra, eta obardia zibilaren kontrola, torturak, nahi dena. Bintu guazmatzen. Zer, sugandilak, nola ditzen diren, sugandilarrak, eta zein xutago, horako zerbait, ez? Horren, bueno, lasatzeko beharra bai, badugula, euskaldun, nire ustez, alde guzetati, negarrakiteko, irrigiteko, eta barretarako. Edo bersolariak ikusi, Euskal Herriko bersolariak, eta ni, bueno, zapelak entzen dut, baina gero ikusi bersolari katalanak, eta, bueno, egire mugitzen. Eta hemen berriz eskui mantatuak eta hemen dik ez atera. Horan, bai, falta zaigu pixka bertebrazio bat, ez dugula ezur bakarra nere ustez, ba, gula gehixo, horan, falta zaigu kartilago gehixo, bai, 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 b